Eta gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Peio Iriarte arte historialaria hementxe dugu, arratsaldeon Peio. Bai, arratsaldeon. Bueno, gaurkoan sorgin kontuak. Bai. Ekarri ditugu mahai gainera, eta gainera Nafarroan ongi ezagutzen dugu gai hau, ezta? Batez ere zure zonalda. Bai. Bueno, sorgin kontua, baino ez nolait ere mitologia aldetik edo pertsona mitologikoen aldetik, baizik eta, bueno, zenolako garrantzi izan zuen ez, historian, batez ere 17. mendean, nola erabili zuten, nolabait ere sorginaren kontua edo sorginaren gaia erabili zuten, kriston triskantza egiteko, batez ere Nafar iparraldean. Badakigu sekulako sorgina izan zela, zuk aipatu diazun moduen, Nafarroako iparraldean, baina hori ere hedatu joan zen, ez? Bai, bueno, gaur egun Zugarramurdi da ezagutzen duguna, ez? Ezagutzen dugun historia, beti ere Zugarramurdi, Lugun Zugarramurdiko lezeak, eta nola hor egon zen baita inkisizioa eta bar, baina azkenean hau ez zen Zugarramurdin bakarrik izan, baizik eta izan zen Baztan Bidaso osoan, eta ez bakarrik ere Baztan Bidasoan, baizik eta Nafar osoan, batez ere Nafar iparraldean. Orduan, bueno, pixka bat, azalduz ez, sorginak, nondik heldu ziren sorginak edo, batzuk badiote sorginak azken finean nortzu ziren, bai, emakume batzuk ziren, baina sorginak ziren, izanen ziren, hoi ez, sorgina, hau da, nolait ere gaur egun parteak bezala ezagutzen diren emakumeak, edo adibidez Frantzian, iparraldean eta ezagutzen dute, hori ez, emakume jakintsuak. Emakume jakintsuak dira, nolait ere laguntzen dutenak, erditzean eta aurrak eta pixka bat laguntzen duena eta bar. Eta, bueno, gero bai, noski, jakin ez duten baita ere, baziren emakumeak eta ez emakumea bakarrik, baizik eta bazen jendea ezagutzen zituzten naturatik ze landareak eta erabiltzen ziren, edo nola, hoi ez. Eta azkenean, hoi nola egon zen, olako degenerazio bat bezala, pertsonai batzuen aldetik, batez ere Elizaren aldetik, edo Eliz pertsonaien aldetik, egon zen olako, hoi ez, egin zuten olako nahasketa bat, eta sartu zuten batian deabrua, sartu zuten, olako gaiak sartu zituzten, eta, ja Erdi Aroan aurkitzen ditugu ja kontu hauek, baina gainera nahiko kurioso da, baina ez da Erdi Aroan, baizik eta da izanen da geroxago ez. Daude ehiza famatu hauek, Europa osoan egon ziren, ez da Europan bakarrik, baizik eta baita estatu batuetan, orduan oraindik sortu gabe ziren, baina adibidez, Saleneko sorginak eta hor baita ere, nola hau ere 17. mendean hil zituzten, erretzituzten hainbat emakume. Eta, kontutan izin behar da baita ere, garai hortan Elizak, nolabait ere, eta ez Eliza bakarrik, baizik eta baita ere garai hortako potereak behar zuten, hori ez, bere poterea nolabait ere erakutsi, eta gainera jakinta garai nahiko nahastu zegoela, ez, nolabait ere sortu ziren lehenbizko Eliz protestanteak uste duten, Eliz katolikoak egiten zituen abuso horiek ez, ikusten zuten, ongi dago, hau ez dauka dioskusi beharrik zuek hemen erakusten duzuna ez dauka dioskustekuik eta jangoikoak erakutsi zuen doktrina edo bizi moduarekin, eta orduan karoan badaude olako, baina hori Erdi Aroan pasatua zen, baina izanen da batez ere formatua 17. mendean, nola jakintsu batzuk eta Calvino eta hola, hasten dira pixka bat hori ez, zerbaitekin behar da, ez hau ez da posible. Eta, orduan, batean, erreforma guzti hauek, Eliz barruan dauden erreforma guzti hauek, da, Eliz katolikoaren aurka, nolait ere Eliz katolikoaren poterearen aurka, eta baita ere ikusten duten nola, garai hortako erresumetan, erregeak ikusten dute baita ere bere poterea arriskuan, eta, hasten dira batzuk alde batera, beste batera, berez, bandu guztiak egin zituzten beren abusuak, ez? Uste dut kasu famatuena izanen da, adibidez, Inglaterran, Enrique VIII
nola berak nahi zuen beste emakume batekin ezkondu, beti esan duak ezin uzten, eta, orain sortzen dut berze eliz bat. Protestantea, bueno, bai, karo. Beran nolait ere hoitxe, ez? Bere kontu pertsonalaren gatik nola berze eliz bat nola sortzen duen, eta horrela. Orduan, garaiek nahiko nahasiak ziren, eta gainean nahasiek alde batetik zertaz bat ziren olako idei berri batzuk, eta bertzeletik poterean daudenak, arriskuan ikusten dute beren poterea, eta hasten dira pixka bat jokatzen, ez? Eta badakigu hauek jokatzen hasten direnean, zer dugun, ez? Baitugu hildako pila bat. Badakigu zehazki Sorgin ehiza honen arrazoia? Nun hasi zen, zeinek izan zuen nola protagonismo handia honetan? Bai, 17. mendean ikusten dugu nola adibidez Frantzian, Frantziako erresuman badaude olako arazoak, batez ere potere mailan, ez? Eta bapatian hasten da horrek gauzak nahazten, eta hasten dira Sorgin ehitzekin, hasten dira erlijio gerrekin, eta bapatian hori ere eratzen da Lapurdi eta nolabait ere Euskal Herriko iparraldera. Bueno, hor badago gatazka bat, eta bapatian, Zugarramurdin, gertatzen da olako gauz edo olako zerbait ere, ez? Bapatian, hasten dira, Zugarramurdin ere badaukagu, Sorginak ere baditugu. Orduan, hasten dira beraien artean, eta herrian bertan, azkenean herriko apezak, erten du, elkartu behar gara denok, eta ikusi behar dugu, hemen zer den pasatzen ari den, eta orduan hasi ziren, barride batzuk beraien artean, hau Sorgina da, hau no seke, eta orduan, horre gontzen hor, olako tira-bira bat, eta, badirudi apezak erran zuela, orain elizan gaude, eta, hau naski gaia argitu dugu, eta jazta, hola utzi behar dugu. Aterako gara orain elizatik eta denak ongi portatiko gara. Hala dirudi, edo badirudi hori izan zen pasatu zena. Kontua da, gero, bapatian, nahiz eta hori hasiera batean hor denak gelditu, elizan gelditu, eta gero hortik denak badirudi, bakian bezala atera zirela, baina orduan baita ere batzuk diote, segurazkere izan zela Urdazubiko edo Urdazubin zegoen monastegiko abadea inkisizioa deitu eta inkisizioa etortzen da. Eta orduan hori izan zen kriston teskantza, hori izan zen kontu gogorra izan zen, eko latza. Eta karo, orduan kontutan izan behar dugu baita ere garai hortako egoera historikoa, egoera politikoa. Alde batetik, hor daukagu Nafarroa. Nafarroa konkistatuta izan da, baina berez, Nafarroan bai egia da Nafarroako konkistanta baita ere parte hartu zuten Nafar batzuk alde, beste batzuk kontran, eta orduan baita ere nahiz eta konkistatuta izan, saiatu ziren pixka bat Nafarroa berez erresuma bezala mantentzen. Orduan, nolabait ere, Espainiako erregeak, orduan ez zitzaien deitzen Espainiako erregeak, baizik eta ziren Castilla, León, Aragoi eta hainbat lekuko erregeak, baita ere ziren Nafarroako erregeak. Eta, Felipe Bigarrenak nazkatuta zegoen. Ikusten zituen, hauek, Nafarro hauek, hemen baditut hemen erresuma txiki bat, nire erresuma dela gainera, eta ez dituzte zergak ordaintzen, pixka bat badazte beren airera, eta, neko zerre zegoen. Eta gainera berez, berak menatu zuen adibidez, Nafarroko gazteluak edo gelditzen ziren gazteluak suntxitzea. Suntxitu edo desmotxatu, defensak moztu, eta, hoize ez, pixka bat erakusteko bere poterea, eta harteko, zuek erresuma bat zate, baina zuek zaite nire erresuma. Nire menpe zaudetela. Nire menpe zaudete, eta zia, karo. Eta, karo, bertzatetik baita ere daukagu Urdazubiko monastegia. Urdazubiko monastegia, garai hortan, abadeak, monastegiko abadeak, galdua zuen baita ere potere pila bat. Hau da, Felipe Bigarrenak
egiten duen beste gauz bat, da adibidez, bereizten ditu, nolait ere, Nafarroan ziren diozesis edo bi apezpiku bat ziren. Bat zen Baionako apezpikua hau manatzen zuen ez bakarrik Lapurdin baizik eta baita ere Baztanen, Baztan Bidasoan, eta baita Orreagan eta, hau da, iaia Nafar iparralde osoan, eta gero baita zegoen Iruñako apezpikua. Eta Iruñako apezpikua, karo, ja, bazitzen olako berain artean, bazitzen baitaren beren... Liskarrak, ez? Bai, ez, zertzazken finean, karo, Baztan Bidasoa Orreaga eta, hauek Nafarroan daude, Nafar mendebaldean daude, baina berez, ikusten zuen nolabait ere, zera apezpiku frantses bat, nolabait ere, beren ikuspegitik, manatzen ari zena. Eta orduan Felipe Bigarrenak hori konpontzen du, eta egiten duena da, nolabait ere, Nafar mendebaldean dauden lurrak, Iruñako apezpikuak manatuko du. Eta orduan, garai batean, Erdi Aroan eta, Urdazuiko abadeak, potere pila bat zaukan, zertaz, berak zen, nolabait ere, Baionako abaderen, edo, Baionako apezpikoaren azpitik, zauena. Orduan zaukan potere pila bat. Eta apatian, Nafarroko apezpikoa erekin, galtzen du potere guztia. Orduan, bazuen oraindik ere potere ekonomiko pixka bat bazaukan, ferrategia zaukalata, baina ja galtzen du potere politiko hori. Eta orduan, nolabait ere, horko abadeak nahiko bizio handia zaukan, eta, badirudi izan zela, nolabait ere puntuak ez irabazteko modu bat. Bai, ez zitzaien erabaki hori gustatu, ez? Ez zitzaien gustatu, eta modu bat, puntuak irabazteko modu bat izan zen adibidez, ez, inkisizioa deitzea, eta nolabait ere, berak nolabait ere, bere sorgin eiza honen zuzendaria izatea. Eta, badirudi, hor egoera historiko, egoera politiko hontan, baditugu ingrediente pila bat kriston triskantza egoteko. Orduan, alde batetik, inkisizioa etortzen da, kontutan izan behar dugu, inkisizioa azken finean zela kanpoko erakunde bat, erakunde judizial bat, baina erabat kanpokoa zena. Gainera, berez, printzipioz, Nafarroan, Nafarro iparraldean batez ere, inkisizioa zen behin ere sartu, hemen zituzten judotarrak eta musulmandarrak edo moroak gibeletik ibili. Eta orduan, bapatian, aukera ikusten dute inkisizioa baita ere bere poterea nolabait erakusteko leku batzutan honen eta lehenago egon ez zirenak. Inkisizioa sartzen da, ekartzen dituzte beren apezak, beren torturatzaileak eta beren txekito guztia, eta orduan, hori hasten daia sorginen eiza. Hor, joten dira herriz herri, hasten dira galderak egiten, galderekin batera baita badaude denuntziak, barri den artean, auzoki den artean dauden denuntziak, eta horrekin batera, hasten dira gartzeletan sartzen, hasten dira baita ere pertsonak eta torturatzen, eta hortik aintzin bapatian hasten dira ikusten dituzte horrez, biltzen dituzte hainbat testimonio, eta berez testimonio gehienak ziren nahiko zailak sinestekoak. Bai, fidagarritasun txikoak. Berez, hor baita ere, egon zen inkisidore famatu bat, Salazar Frias, hau, nahiko eszeptikoa zen, eta berak ikusi zituen horko testimonio guztiak eta berak erran zuen, ez? Hau gehiagi da, nolabait ere gainera, berak literalki erten duena da, eske hemen badirudi, badaudela hemen barride batzuk, badaudela hemen sorgin batzuk,
deabrok baino potere gehiago dituztenak. Hartzen du, hori ez daia sinesgarria, eta hartzen du, hartzen da, bai, zertaz eske, badaude pertsonak aldi berean, batian etxean afatzen ari zirena, baina gero berriz betze bertzuk gertzen dute ez, hemengo akelarre batean ari zirela, eta zailak dira testimonio hauek ere kontutan hartzeko nahiko zailak. Eta gero gainera baita ere kontutan hartu behar da, eta hau ia ere baita ere gerra guztietan pasatu da, ez? Gerra zibilean pasatu zen. Hau da, hasten dira auzokidea, barrideak hasten dira beraien artean denuntziatzen. Bai, beraien arteko liskarrak, bai, eta batez ere denuntzia horien oinarriak edo dira batez ere kontu pertsonalak, enbidiak, edo bakarrik hori nahi dutena da bere barridaren lurrak eskuratu. Eta badakite bere izena, barridaren izena aipatzen badute, nolabait ere badaude aukera hondiz barride hori desagertzeko. Eta hori zen azkenean hori pasatu zena. Eta gero, hor baditugu, hoxe ez, testimoniak ziren, edaba... Bere testigantza guzti hauek paperetan islatuta. Bai. Eta horri ikusi daiteke, zenolako asmakuntzak egon ziren, ez? Pixka bat komplikatua da, ez horgin bat, erratza baten gainean egan ikustea. Bai, eta gainera, gaur egun kontu mitologikoak ditugunak, gehienetan ziren, garai batean ziren, kontu modukoak edo iaia txiste batzuk bezala, ez? Azken finean, horra aipatzen diren historioak iaia dirute, hoxe ez, horako txiste bat dirute, humorezko ipuin bat edo, baina, holakoak bat ziren pila bat, noski, kultura guztietan badaude holako ipuin txikiak edo ipuin humoretsuak, baina batean erabili zituzten horiek nolabait ere aitzaki bezala edo ejemplo bezala barridea denunziatzeko. Baiz eta zau, gauan bihurtzen da uli bat eta uli hori sartzen da etxeetan eta orduan usteltzen ditu etxeko janari guztiak. Hola zerbait ere. Dena den honen errealitate gordina, azkenean ez, Lagorrañon erregin zituztela, ez egit 11 edo... Bai, baina gainera ez bakarrik erre zituztena, baizik eta gainera gartzeletan hil zirenak. Hor egon ziren... Batzuk ez ziren bizirik iritsi. Egon ziren torturak egon ziren, eta gainera baita ere zenolako egoeran, ez, egon ziren gartzeletan, eta gainera betire, naiz eta sorginak beti lotzen ditugu emakumeekin, kasu honetan, ikusten ditugu ez emakume bakarri, baizik eta adin guztiko emakumeak, bazin arras gazteak, baina baita ere adineko emakumeak, eta baita gizonak, eta batez ere aurrak. Hori da, noiz ere, ikusten duzunean zenbat aurre hil ziren epaiketa hauetan, eta nahiko gogorra. Hola, pixka bat hasi zena, pixka bat hola zurrumurru bezala, batean bihurtzen da holako paranoia bat, eta gainera paranoia hori erabiltzen dute, pertsonai batzuk erabiltzen dute paranoi egoera hau, erabiltzen dute bere kontu pertsonalendako edo bere poterea erakusteko. Nola eragin zuen guzti honek? Behin sententzia hori eginda, 11 pertsona ez, erre eta gero, nola eragin zuen horrek izugarra murdin baztan bidasoan? Utzi zuen bezala, ez, azken finean, hori, ez, utzi zuen gaizki, erabat gaizki egon zen, gelditu zen dena, eta gainera, gainera, hau jarraitu zuen, hau ez zen bakarrik izan urte bateko gauz bat, baizik eta urtiak eraman duten kontu hau, eta orduan, beti egon zen horre familien arteko liskar hauek, arazo hauek, eta hor, jarraitu dituzten. Gaur egun zonaldeko azarela hori oraindik gaur egun antzematen da, zer jendeak hitz egiten du honi buruz, badago jakintzarik ez. Ez hori zut uste, baina nola beti ere, beti egon da ez bazen kontu hau beti baziren beste batzuk, edo bai Agarra Montesak edo Bea Montesak, edo bai ezkerrekoak edo eskuinekoak edo bai.
Orduan beti dago. Eta kasu honetan, pues bueno, kontua da izan zen, hoize, erabili zuten paranoia egoera hau, erabili zuten, pues azkenean emaitza hori izan zen, ez? Ez bakarrik jendea beristea, baizik eta gainera hildako pila bat egon ziren. Dena den gaur egun honen inguruko interesa duenea zeinentzakoan Zugarramurdin badago museo bat oso polita, ez? Informazio guztia eskaintzen duen eta baita Kobazulora joateko, Kobazulo leze... Eta gainera, baita ere, ez? Ja ari dira, historialariak eta gai hau lantzen ari direnak, eta hori ez, beste egunean baita ere, aipatu zaten batek, nola arkiteatu behar dute liburu bat, adibidez nola erratzun ere, baztanen erratzun egon zen baita ere epaiketa bat, eta orduan nola ziren ez, epaiketa hauek nolak ziren, nolakoak ziren, nortzuk parte hartzen zuten, gero eta informazio gehiago biltzen ari da. Oso, Peioa, beti bezala oso interesgarria. Kontatu eguztun guztia, beste batean ere jarraituko dugu beste gaire batekin egin, Katalunia ez? Horein pilpilean dagoena. Oso, mila esker eta beste bat arte. Bale, mila esker.